Ea ondo entzuten dan, ze haize altxatu da, eta hotza ere bai. Santiago bidearen misterioa, liburuaren inguruan hitz egin nahi dizuet apurtxo bat. Liburu guztiek duten eretzat magia bai irakurtzen ditudanak, baina bereziki idazten ditudanak zerbaitegatik idazten ditut. Eta liburu horrek badu, are berexiagoa dan magiatxua, bai sortu nuen arrazoiagatik eta bereziki gero ekarri ditenagatik. Hemen, ikusten dezuena, hauxe bea ere bada Santiago bidearen zatitxo bat, iparraldekoa, zoragarria, oso ederra, gaina oso zati erresa da, oso lixoa da. Ez da bide hau bereziki malkartsua da, baina ez da arte honetan. Ederrago, ze horrela lasaiago hitz egin dezaket. Arnaz estuko ibili gabe. Santiago bidearen misterioa sortu zen Santoñan, Kantabriako herritxo batien, oso politien. Han nengoela, txakurrarekin, gizon bat ikusi nuen, gizon txiki bat, kriston motxila puskarekin, kriston motxila erraldoi eta astunarekin. Eta gizona hurbildu zen, eta hitz egin zion txakurrari hasi zen, txakurrari hitz egiten. Ni isildu nintzen, ze grazi handia egin zidan, nik edozein animalirekin segitu honaz denez hitz egiten eta komunikatzen, beraien historiak entzun nahien. Eta gizonak kontatu zion bere historia, gero nerekin ere hitz egin zuen, eta kontatu zion, zigun, nola bea, marinel zaharra zen, eta aspalditxo, bere itxasontzia, Norvegian zegoela, itxasoan, ekaitz batien, ondoratu egin zen, eta bere lagun guztiak, beste marinel guztiak hil ziren. Bea bakarrik gelditu zen bizirikan itxasuen, beak pentsatu zuen bere azkena zala, eta Ama Birjinari jainko guztiei eskatu zien, erregutu zien, edo otoitz egin zien. Esanez, bizirik ateratzen bazan, ez zuen espero, baina bizirik aterazkeo, munduko bide sakratu guztiak egingo zitula. Ez guztien, topatu zuten, oso gaizki zegoen, medikuak esan zioten, ezingo zea sekula ibili, ezingo zea mugitu ere egin, da beak esan zuen ez nik ibili behar dut, ze nik hitz eman nuen, denbora pila bat eman zuen hilabeteak. Korrez banabil, 2 urte inguru edo, ohean, kamera berezi batean, eta apurka mugitzen, altxatzen, eta azkenean ibili. Eta hoxe ibili. Hasi izan, Santiago, nik ezagutu nuenean, 3. Santiago bidea zeraman, okerrez banabil. Kontatu zizkian beste gauzatxo batzuk, eta nik konturatu nintzen historia hori kontatu egin behar, kontatu egin behar nuela. Gero beste alde batetik, beste historiatxo bat ere sartu zen benetakoa baita, zeharka ezagutu nuen mutil batena, nik biztaz ezagutzen nuen, gero jakin nuen, bere benetako historia zeintzan, historia zoragarria baita, hori ez dizuek kontatuko, hori liburua irakurri beharko ez zuek jakiteko. Ni bi historia horiek lotu nituen, eta horrela sortu zen liburua. Eta gero, liburuak beak, ze liburu bakoitzak badu, bere bidie, eta kasu honetan, mezu desente, karri dizkit, irakurleenak, Santiago bidea egin dutelako, edo oso hurbileko norbaitek egin duelako, kontatzeko zenbat aldatu dien bizitza. Zen olako problemak zituzten, eta bapatien, Santiago bidea iaia egin zuten norbaitek esan zielako, egintzazu proba eta ikusiko duzu, edo ez zutelako modurik pentsatzeko ere, zentzuten, ibili egingo naiz. Eta ibilian, azkenean, magia sortu, zerbait aldatu, jende zoragarria ezagutu, eta konturatzen dira, Santiago bidea, ia edozein bidek, gure barruko bide guztiek, zenbaterainoko magia biltzen duten barruen. Eta liburu horrek, bai sortzean, bai ondoren, karri dizkit, bideska zoragarri batzuk, esperientzia oso ederrak. Orduan komendatzen dizuet, bi gauza. Bat, irakurri nahi badezue, ni posposeik geldituko naiz, baina batez ere komendatzen dizuet, ibiltzea. Atera eta ibili, edozein zetzutan. Mugitu, ez egon geldik. Mugitu, topatu zuen bidiek, zuen Santiago bidiek, eta horrek bakarrik, mugitzean, beste gauza asko mugitzen die, eta papatien, ez ustien, problemak zirenak eta kateak zirenak eta papatien ez dira, edo hautsi egiten dira, edo desagertu, edo gu geu indartu egiten gea, baina ez dira, guretzako muga. Orduan hori bai komendatzen dizuet biziki. Atera, hartu makila, erreala edo simbolikoa, eta ibili. Ibili, zeuen barrukoa, topatu arte, garatu arte, eta txoko guztiak ezagutu arte. Beraz jarri zapatilak, mendiko botak, nahi dezuena, eta honekin.